Kaixo kafetaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafetagunearen laltaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai inguruen hizketan gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kafetaguneatik kanalean. Eskerrik asko kafetaguneko langileok osotzen dugun lantaldearen partearen guztitik eta gogoratu, minutu entretenigarriak pasa ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Eta gogoratu, sare sozialetan murgilduta bazaudete, bai Xen, Facebook, YouTubeen, TikToken eta Instagramean ikusgai gaitzazuela. Beraz, gogoratu, jarraitzaile egin zaitezte. Gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? Gaur, Blue Snarfin dalakoaren inguruan berba egingo dugu. Hau da, zer da Blue Snarfin dalakoa eta nola saihestu izan ere askotan biktima izan gaitezke. Geure mobila erabili eta biktima. Beraz, gogoratu gurean gaur Blue Snarfina eta nola saihestu biktima izatea. Izan ere, Blue Snarfinaren atzean badakizue zer dagoen Bluetootha. Beraz, gogoratu, Blue Snarfin eta Bluetootha gurean gaur. Beraz, zer deritxo Blue Snarfin dalakoa? Ziber-iruzur berri bat dugu. Hau da, gaur egun, telefono mugikorrak, bai tabletak nun nahi erabiltzen ditugu. Komunikatzeko, lan egiteko, aisialdirako, erosketak egiteko, edozein gauzatarako erabiltzen ditugu. WhatsAppa erabiltzen duzue, Instagrama, TikToka, Amazonen erosketak. Eta askotan, gauza guzti hauek erabiltzeagatik, kriminalei, ziberpiratei, bidea libre uzten diegu. Eta, hau da, zein da bidea edo zein da atea Bluetootha, izan ere, Blue Snarfin atzean zer dakogu Bluetootha dalakoa. Beraz, gogoratu, Blue Snarfin, segurtasun informatikoaren adituen arreta erakarri duen mehatxu berria eta azken finean Bluetooth gailuetako ahultasunak aprobetxatu egiten dituzte. Hau da, geuk edo zeuk Bluetootha aktibatu egiten duzu eta gaizkileak Bluetootha dala medio geure mugikorrera sartzeko kapaz dira. Beraz, azken finean Bluetootha, beti ere ingelesetik dator kontzeptua. Azken finean guk Bluetootha geure mugikor zein tabletean aktibatu egiten dugu eta gaizkileak Bluetootharen ahulesiak aprobetxatuz baimenik gabe geure mugikorrera sartu eta datuak lapurtzeko gai dira. Beraz, gogoratu, snarf, baimenik gabe datuak kopiatzea, zelan Bluetootha dala medio, hau da, gailuen artean konektatzeko joera, hau da, Bluetootha aririk gabeko teknologia. Azken finean zein da helburua zeuri datuak lapurtzea eta askotan ez gara ohartu egiten. Azken finean gogoratu Bluetootha aririk gabeko teknologia dela eta askotan datuak lapurtzen dizkigutela geuk konturatu gabe. Ze informazio mota lapurtuko dizuete? Kontaktuak, mezuak, WhatsAppak, korreo elektronikoak, fitxategi, argazkiak, dirua zelan txartelen kontaktua. Azken finean gogoratu, askok eta askok erosketak mugikorrela medio egiten dituzuela.
askotan bankuetxaren datuak azken finean. Neurriak, hau saiesteko neurriak adibidez, beti ere gogoratu, softwarea eguneratuta izatea, hau da, bai zeuen ordenagailu mugiko smartphoneen software eguneratua, eta baita ere segurtasun ezarpenak. Hala ere, honi buruz geroago hitz egingo dugu pizkanaka. Beraz gogoratu, orain arte Blue Snarfin dalako kontzeptua. Beraz gogoratu, teknika aurreratua, gaizkien oso teknika zehatza. Zein da atea bidea? Bluetootha. Eta zein da gure desabantaila? Hau da, gaizkiak erasoa bultzatu egiten duela eta gurekin ez duela harreman zuzenik, hau da, guk ez dugula ezer ikusten, izan ere, Bluetootha haririk gabeko konexioa denez, geu ez gara konturatuko, eta zelan Bluetootharen ahuleziak aprobetxatuz. Hala ere gero, holako segurtasun neurri batzuk ikuskatuko ditugu. Azken finean gogoratu, prozesua eremu zehatzetan ematen da. Nik adibidez metroaren irudi bat jarri dizuet. Azken finean, imaginatu metroan gaudenean edo trenean edo autobus geltokian Bluetooth erabiltzen dugula, ez? Bai musika entzuteko edo dana dalakoa egiteko. Ba normalean erasoa eremu zehatzetan ematen da. Eta erasotzailek olako software edo tresna espezializatuak erabiltzen dituzte erasoa gauzetzeko. Beraz gogoratu, gaurtik aurrera, bai autobusean, trenean, metroan zaudetenean, gogoratu, Blue Snarfin arazo bat egon daitekela. Izan ere, eremu zehatzetan ematen baita erasoa. Gogoratu, behin barruan sartuta, hau da, behin erasoa bidali dizuenean, kontaktu sentikorrak direla helburu. Mezu, fitxategi, kontraseina, password edo pasaitzak. Eta zein da desabantailarik handiena, geu ez garela konturatuko. Geure betiko gauzak egingo ditugula, baina erasoa gauzatua egingo dala. Babesteko, gogoratu, Bluetootha ez baduzue erabiltzen, desaktibatu. Ezarpenetan gero komentatuko dizuedan bezala, Bluetootha konfiguratu, zertarako besteek zeuen Bluetootha ikusi ez dezaten, eta gogoratu, egunen baten Bluetootha edo beste baten baimena edo gomendioa ikusten baduzue, adibidez imaginatu, eneko zeugaz kontaktuan ipini nahi da Bluetootha da medio, ez baimendu, beraz horrekin adi ibili. Askotan, wifiaren kasuetan ez duzue edozein wifi hautatzen, Bluetootharen kasuetan berdin. Begiratu ezazue, zein Bluetootharekin, hau da, enpare jatzen edo jartzen duzuen zeure mugikorra kontaktuan. Eta nola gauzatzen da ziberkriminalen erasoa? Azken finean erasotzaileek Bluetootharen protokoloetako ahultasunak aprobetxatzen dituzte zeuen gailuekin konektatzeko eta datu sentikorrak harrapatzeko. Zela, normalean, 3 urrats izaten direz. 3 urrats hauek orain banan komentatuko dizkizuet, baina laburbilduz. Ezagutzea, kalteberetasuna eta datuen exfiltrazioa. Dena den hauek nik orain banan komentatuko dizkizuet. Azken finean, imaginatu guda bat buruan daukazuela edo prozesu bat buruan daukazuela, prozesu hori 3 zatitan gauzatu egiten dute normalean. Hasteko, lehenengoa, hau da, babesik gabeko Bluetooth gailuak identifikatu.
Zelan hauek eskaneatuz, azken finean kriminalek tresna espezifikoak erabiltzen dituzte, imaginatu metroan daudela, autobus geltokian, eskola baten edo gela baten, eta software edo teknika espezializatuak erabiliz, inguruan dauzkaten Bluetoothak identifikatu eta eskaneatu edo hautematu egingo dituzte. Hori egin eta gero, holako software espezializatua erabiliz, hau da, Bluetoothak eskaneatzeko software espezializatua erabiliz, hor adibidez, hau teknikoki hitz egin da, OBEX, LBCAP edo RFCOM erabiliz, holako software espezializatua hain zuzen ere, inguruan dauzkan Bluetoothak eskaneatu eta hauen ahuleziak antzemango ditu. Zertarako komando gaiztoak bidaltzeko, beti ere biktimarekin harremanik izan gabe, eta behin komandoak bidali eta gero, birusa edo bidaltzeko eta zeuen gailuekin zuzenean konektatzeko. Beraz, bigarren urratsa, hau da, eskaneoa edo malwarea bidali, Bluetooth batzuek protokolo neurriak ondo izango dituzte, eta holako muraia moduko bat izango dute, eta ezin izango dute eurekaz konektatu. Baina beste Bluetooth batzuek, bai, ahuleziak izango dituzte, eta hauekin harremanetan jarri egingo dira. Hau da, beti ere, enlazar deritzona. Eta hirugarren urratsa, behin zeuen gailuekin konektatu eta gero, kontaktuak, testuak, dei erregistroa, argazkiak, fritxategiak, eta zeuen informazio sentikorrera, sarbidea izango du. Zertarako hauek lapurtzeko, iruzurrak egiteko, zeuen identitatea lapurtzeko. Azken finean, zeuen datuak hartu eta saltzeko. Beraz gogoratu, Blue Snarfing prozesua 3 urratsetan banatu egiten duela, beti ere era orokorrean hitz egin da. Azken finean interneten sartzen bazarie, eta gai honen inguruan gehiago jakin nahi baduzue, informazio asko baitaukazue. Eragina, azken finean, zeuen oharrak lapurtuko dizkizue, zeuen mezuak, zeuen kontaktuak baita ere, hau da, agenda kontaktua, izen eta telefonoagaz. Zertarako datu hauek behin lapurtu eta gero zer egiten da hauek ez, dark webean saltu egingo dituzte. Beraz askotan, deiak jasoko dituzue, eta azken finean, eta pertsona honek edo enpresa honek zelan daki neure telefono zenbakia, askotan, ziberpiratek, Blue Snarfinga dala medio, erasoa bota eta zeuen agenda, kontaktu guztia lapurtuko baitizue. Horrez gain, lehen aipatu dizuedan eremua, azken finean erasoa, zelan gauzatzen da erasoa, eremu zehatz baten, autobus geltoki baten, metro baten, azken finean 10 metro, hau da, gaizkilea eta nire artean 10 metro egon behar dira. Beraz azkenean gogoratu, erasoa gauzatu egiten dela, baina eremu zehatz baten. Gutxi gora bera 10 metro inguruko eremu baten. Horrez gain, Blue Snarfing eraso baten biktima izan garen zantzuak, edo nola konturatu naitekeni Blue Snarfing eraso baten biktima izan naizela, gauza guzti hauek kontutan izan da. Hasteko, gailuen portaera, hau da, zeuen mugikorren portaera. Imaginatu metroan zaudetela autobus geltokian,
bapatean mugikorra hartu eta blokeatuta daukazuela ikustea. Hau da, mugikorragaz ezin dezaket ezer egin, imaginatu mugikorra bat-batean blokeatuta dagoela hor pantailan ikusten duzuen moduan. Horrez gain, imaginatu, zeuek bidali ez dituzuen mezuak jasotzen dituztela zeuen familikide edo lagunak. Horiek adibidez, Blue Snarfinaren biktima izan zaretenaren bi sintoma izan daitezke, telefonoaren blokeoa eta baita ere mezuak, zeuek bidali ez dituzuen mezuak hain zuzen ere. Horrez gain, imaginatu, bapatean bateria kontsumo handia daukazuela. Azken finean gogoratu ziberpiratak, gaizkiak, malware bat bidali dizuetela. Hau da, zeuen mugikorrean instalatu den olako virus edo aplikazio bat. Azken finean, zeuek mugikorrean daukazuen malware dalako horrek lan egin behar dau. Zeuen kontaktuak edo dana dalakoa lapurtzeko lan egin behar dau. Askotan horrek zertan ikusiko duzue, bapatean bateria asko kontsumitu egingo duela. Horrela, bat-batean. Horrez gain, gogoratu malware edo dalako hori askotan aplikazio bat izaten dela. Zeuek mugikorrean instalatu dizueten aplikazio bat. Azken finean gazteleraz esaten da aplicación en segundo plano. Gauza da naiz eta en segundo plano edo atzean izan, gauza da bateria asko kontsumitu egingo duela. Beraz gogoratu askotan instalatu baina olako atzeko planoan izango duzuela jarrita. Beraz, kontutan izan, bateriaren kontsumoa. Horrez gain, lotura ezezagunak. Gogoratu zeuen mugikorren ezarpenetan Bluetootha dalako aukeran bertan sakatzen baduzue, imaginatu olako historial batekin topatuko zaretela. Zeuekaz Bluetootha kontaktatu edo enlazatuta dauzkazuen aparatu pertsona edo dana dalakoak. Batzuetan joan zaitezte ezarpenak Bluetooth eta begiratu badazpada zeuen Bluetootharekin kontaktatu diren gailuak edo baita ere pertsonak. Ze askotan askotan imaginatu enekoren Bluetootha edo imaginatu musika entzuteko kaskoak. Begiratu badazpada olako gauza ez ezagunik ikusten duzuen. Horrez gain, jarduera susmagarria gure kontaktuetan. Imaginatu Facebooken publikatu ez dituzuen argazkiak. Imaginatu hori susmagarri izan daiteke edo egin ez dituzuen erosketak. Beraz gogoratu gaur egun geure bankuetxeko kontuetara egunero sartu bargara badazpada. Ze gogoratu Blue Snarfen atzean, hau da, gaizkilaren eta gure arteko harremanik ez dagoela. Beraz gogoratu, jarduera susmagarriak ikusi badituzue, adi egon zaitezte. Zeuen kontuetan, sare sozialetan, korreo elektronikoetan edo mezuetan. Beraz, gogoratu, Blue Snarfina edozer susmagarrian txematen baduzue, adi egon zaitezte. Izan ere askotan igual biktima izan gaitezke, zeuk edo nau, eta ez gara konturatu, ezertaz konturatu. Ondorioak, Blue Snarfinaren ondorioak, zeintzuk izan daitezke. Konpromesio eta identitaten lapurreketa. Hau da, phishing dalakoa. Azken finean askok eta askok geure mugikorretan, geure kontaktuak, geure mezuak, baina baita ere geure pasaitzak
geure passwordak gordetzen ditugu. Gogoratu, horri buruzko informazioa bereganatu dezakete. Horrez gain, hori egin eta gero, phishing, spoofing edo identitatearen ordeztea. Askotan entzuten da gaur egun nortasuna lapurtu digutela eta geure izenean gauzak egiten dituztela. Gogoratu, honen atzean ere Blue Snarfina ere egon daiteke. Diru transferentziak, kontratuak, Facebookeko profilak eta guzti hori geure izenean. Zergaitik Blue Snarfina dela medio identitatea lapurtu daitekelako, izan ere geure datuak hartu dituztelako. Horrez gain, informazio eta datu pertsonalak eta baita ere imaginatu zeuen mugikorretan lainoan lan egiten duzuela. Bai imaginatu OneDrive, Google Drive edo baita ere iPhonea erabiltzen baduzue iCloud dalakoan. Lainoan gordeta daukagun informazio ere beregana dezakete. Hau da, behin, gure mugikorraren barruan dauzela, bai kontaktu, agenda edo lainora sartu daitezkelako. Beraz gogoratu, iruzurra, xantaia, extorsioa, datu pertsonalak, sare sozialak, zeuen lagunen edo gertuko pertsonen aurkako erasoak, finantza iruzurrak, banku informazioa, pasaitz edo baimenak. Azken finean, geure mugikorren barnean sartuta duzenean, edo zein informazio beregana dezakete. Hala ere, naiz eta gaur guztia bazaldu, lasai ibil zaitezte, izan ere askok eta askok bai antibirusa edo dana dalakoa duzuelako. Azken finean, hau informazioa da, ez zaitezte ere larritu. Nola babestu geure gailuak? Gogoratu, azken finean nik orain laburben bat egingo dizuet, baina Bluetoothaz baduzu erabiltzen, desaktibatu ezazue. Softwarea beti eguneratu, Bluetooth susmagarriak atxera bota, eta gogoratu noizbehinka zeuen Bluetootharen historialean sartu eta ikuskatu zein Bluetooth edo zein gailu dauzkazuen zeuen historialetan. Beraz, software eguneraketa. Bai Windows, bai iOS, Android edo Firefox edo Ubuntu erabiltzen baduzue, Ubuntu ere, gogoratu zeuen dispositibo edo gailuak beti ere eguneratuta izan. Segurtasuna beti ere ondo izateko. Hau da, gaur egun parches de seguridad esaten dana. Horrez gain, hidden mode edo eskutuko modua. Hau da, askok eta askok, hau da, zeuen gailuetan, modo inkognito edo eskutuko mesua aktibatuta izango duzue. Ondo dator beti ere modu hau aktibatuta izatea. Hala ere, honi buruz gaur bertan zeuen smartphone edo gailuetan begiratu nahi baduzue, imaginatu iOS erabiltzaileak bazarete, sartu zaitezte ajustes barruan, ajustes sakatu eta gero Bluetooth dalako aukera sakatu, pantailan ikusten duzuen moduan, eta hor barruan AirDrop dalakoan sakatu. AirDrop. Eta bertan AirDropen barruan sakatu eta gero, bertan konfigurazioa edo esarpenak zelan dauzkazue ikusiko duzue. Nik adibidez, recepción desaktibada jarrita daukat. Inor nigaz komunikatu ez daite. Hala ere, iOS erabiltzaileak bazarete, gaur bertan ikuskatu dezakezue. Android erabiltzen baduzue, sartu zaitezte esarpenak, normalean bai Bluetooth edo konexiones Bluetooth. Eta hor, telefonoaren ikusgarritasuna, beste gailuetako ikusgai. Bertan, normalean, konfiguraziones avanzadas dalakoan sartu eta begiratu ezazue. Hala normalean,
Android erabiltzaileak bazarete, normalean, hau da, zeuen mugikorrak ikusezin bilakatu egiten dira automatikoki ezer egin barik. Hala ere badezpadu, sartu zaitezte, esarpenen barren eta trasteatu ezazue, azken finean trasteatzea beti ondo datorkigu. Gauza gehiago, Bluetootha erabiltzen ez badugu, desaktibatu ezazue eta kito. Eta gogoratu, ez ezazue onartu, gailu ez ezagunik parekatzeko eskaerarik. Imaginatu, egun baten gailu hartu eta eneko Bluetootharen bidez zeuaz parekatu nahi dau. Ezaiozue ezetz. Hau da, ez ezaguna bada, badazpada, ezaiozue ezetz. Eta pizkanaka gogoratu, berrikusi, noiz behinka, zeuen Bluetootharen historialean baimendutako gailuak eta gailu ez ezagunak ikusten badituzue, kendu. Hortik kendu badazpada. Gauza gehiago, normalean mugikorra erabiltzen baduzue, askok eta askok birusaren aurkako aplikazioak instalata dauzka, sare pribatu virtualak sortzeko aukera duzue baita ere VPN dalakoak. Honi buruz ere beste hizketaldi batzuetan ere hitz egin dugu. Eta bukatzeko gogoratu, mugikorraren zeuen Bluetootharen izena aldatu. Adibidez, imaginatu nire Bluetootha badala enekoren Bluetootha edo Pacoren Bluetootha. Hori ere askotan, esarpenak Bluetootharen barruan ondo datorkigu aldatzea. Horrela inguruk ere ez dakite geure Bluetootha dala jakingo. Normalean, izen generiko bat jarri iezaiozue. Beraz gogoratu, gurean gaur Blue Smartphonearen inguruan hitz egin dugu. Zelan gauzatzen den, zer dan, ondorioak eta Bluetootharen biktimak ez izateko olako segurtasun neurriak. Hoiek ikusi ditugu gaurkoan. Hala ere, zalantzaren badeko zuen gogoratu zeuen herrietan kafetaguneak dauzkazuela. Etor zaitezte zeuen mugikorragaz, zeuen mugikorraren esarpenen barrean sartuko gara eta hauek konfiguratu egingo ditugu. Blue Smartphonearen biktimak ez izateko. Eta gogoratu, kafetagunea astero erronka berriekin datorrela, eskerrik asko bertan egotagatik, eta gai honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, sartu zaitezte kafetagunearen bloga. Izan ere, Blue Smartphone eta gai askoren inguruko informazio asko eskuragai izango duzue. Egizue klipa eta aldatu txipa eta laster arte. Egun ederra izan dezazuela. Ondo izan!